estuko edukia baino eman genuen irudian dago mezua dela 7 bat. Mezu hori bakarrik sor zitekeen horrela. 7 lurraldetako eta 7 gorputzetako esperientziek bat eginda, euskarari begira bakoitzak bere tokitik, topagune bat eta topaleku bat bilatzetik. Ez dakigu nora goazen, badakiguna da iritsiko garela edo bidean jarraituko dugula. Euskarak erronka desberdinak eta aukera eta desberdinak izan ditu, denei egin die aurre, orduan konfiantza osoa daukagu aurreko belaunaldietan, testuan aipatzen dugun bezala, baina konfiantza osoa daukagu datozen belaunaldietan, ditugun gazteetan, 7 lurraldeetan dagoen euskara babesteko, zabaltzeko eta mimatzeko grin horretan konfiantza daukagu, orduan horrek eramaten gaituen tokira joango gara.